Zistuli eta Pantxinet. Zistuli sugandilak ez zekien geldirik egoten. Egun osoa ibiltzen zen hara eta hona, urduri. Behin batean, bere lagunik onenak, Pantxinet sugandilak esan zion: "Ez duzuru nahi atseden hartu eta kontu kontari egon pixka batean? Hain da gozoa eguzkitan egotea?" Gezurra dirudi, halako gauza pila egiteko eta zu eguzkitan, denbora galtzen, erantzun zion haserre Zistulik. "Ez naiz denbora galtzen ari", erantzun zion Pantxinetek. "Pixka batean atseden hartzen ari naiz. Horrela, indartu egingo naiz, ondoren egin beharrekoak egiteko." Pantxinetek uste zuen Zistuli gehiegi kezkatzen zela janaria bilatzeaz, eta etxea garbi eta txukun izateaz. Gainera, Zistuli atsekabetu egiten zen zer gauza txar gerta zitekeen pentsatuz. Sakonean Pantxineti pena ematen zion, ez zekielako bizitzaz gozatzen. Imaginatzen zituen gauza gehienak gero ez ziren gertatzen, edo ez ziren berak espero bezain larriak. Aurreko udan gaizki pasatu zuen, pentsatuz herriko haurrak sugandila eizean aterako zirela, baina gero ez zen ezer gertatu, haurrek ez zieten ukitu ere egin. Orain ere urduri zegoen, agian ez zuelako topatuko behar adina janari. "Lasai, Zistuli!" esaten zion Pantxinetek. "Janaririk topatzen ez baduzu, biok jango dugu neuretik, ez larritu. Badator udaberria, eta badakizu loreak irteten direnean, zelaiak somorroz betetzen direla, hain gustuko ditugun somorro goxoz." Egun batean, Zistuli korrika zihoala lorategiko harrizko eskilaretan, bat-batean irristegin eta loreontze itzel baten barrura erori zen. Saiatu zen handik irteten, baina ezin, hormak oso garaiak zirelako. Saiatu arren, behin eta berriz erori egiten zen. "Lagundu!" esaten zuen oihuka. "Lagundu hemendik irteten!" Baina inork ez zion entzuten, ez da Pantxinet lagunak ere. Lasai baitzegoen eguzkia hartzen. Halako batean, Pantxinet harritu egin zen laguna alde batera eta bestera korrika ikusten ez zuelako. Orduan, erabaki zuen buelta bat ematea, ea topatzen zuen. Eta han non entzun zuen Zistuliren ahotsa laguntza eske, eskailera inguruan. "Zistuli, non zaude? Ez zaitut ikusten", esan zion. "Loreontzearen barruan erori egin naiz eta ezin naiz atera", erantzun zion Zistulik sotinka. Pantxinet loreontziaren ertzera igo zen eta esan zion lagunari: "Uste dut ezin dizudala lagundu, Zistuli. Neu ere barrura eror ninteke eta. Baina ez kezkatu, bururatuko zait zerbait, lasai egon." Pantxinet pentsatu aritu zen, eta lagun batekin gogoratu zen.
Sosoño sosoaz. Oso txori atsegina zen. Haren kantuak inguru guztia alaitzen zuen. Luma beltzak eta moko horia zeuzkan. Sarritan ikusten zuten lorategian, lasterka edo iturrian bainua hartzen. Pantxinet joan zan Sosoñorengana eta esan zion: "Sosoño, laguna, Ziztuli loreontzi barrura erori da, eta nik ezin dut ezer egin handik ateratzeko. Lagundu aldiozuzuk." "Esatea ere, jakina," erantzun zion. Pantxinetek zozoa eraman zuen Ziztuli zegoen tokira. Haintxe zegoen gaixoa, negar eta negar. Zozoak loreontziaren ertzetik esan zion sugandilari: "Lasai, Ziztuli, hortik ateratzen saiatuko naiz eta. Horra bera jaitsiko naiz, hankekin helduko zaitut, eta hegan irtengo naiz gero. Baina zuk eutsi, gogorre, ez askatu." Eta esan bezala, zozoa jaitsi zen loreontziaren barrura. Heldu zion sugandilari, eta hegan atera zuen airean. Gero, lurrean utzi zuen, kontuz, kontuz. "Eskerrik asko loreontzitik ateratzeagaitik," esan zion Ziztulik Sosoñori. "Eskerrak beti, hemendik aurrera, zu nire laguna izango zara, eta ni zure laguna izango naiz." "Eta zuri ere eskerrik asko, Pantxinet. Hor behean egon naizenean, denbora asko izan dut pentsatzeko, ezer egin ezinik." "Eta zer pentsatu duzu ba?" galdetu zion Pantxinetek jakin minez. "Ba, konturatu naiz, beti nabilera atzera eta aurrera, presaka, egin beharrekoekin estuturik, eta gerta aldinenekin kezkaturik. Horrela ezin da ibili. Adibidez, polikiago ibili izan banintz, loriontzia ikusiko nuen, eta ez nintzen barrura eroriko." Pantxinetek gustura egin zuen irribarre, eta zorionak eman zizkion lagunari. Azkenean, Ziztulik ulertu zuen kontu garrantzitsu bat. Esperientzia gogor ari esker, Ziztulik derrigorrez geldi egon behar izan zuelako konturatu zen zenbat gauza eder galtzen ari zen, dena arineketan egiteagarren eta alferrik kezkatzearren. Eta ordutik aurrera, Pantxinetekin batera hasi zen egunero eguzkitan siesta ederra egiten eta gozo kontu kontari egoten.